begira, gaur magia egingo dugu. Badekogu laranja bat zurituta, hauze zurituta dagoena, azala kendu diogu, eta hauze zuritu gabe dagoena. Azalarekin, ez dugu kenduko, ni ez diogu kenduko momentuz, bale? Hau bai, azala kenduta, hau azala kendu gabe, bale? Eta horretan sartuko ditugu. Zer uste duzue gertatuko dela? Ondoratuko dira? Biak, bai ondoratuko dira, ezta? Ikusiko dugu, aber. Zein botatzen dugu lehenengo hau? Zuritu gabe dagoena. Botako dugu. Aber zer gertatzen dan? Aber. Ui, behitu. Ez da ondoratzen. Flotatzen du. Uraren goiko aldean geratu da, ikusten duzue? Magia. Bai, horrela egingo du, behitu, flotatzen du. Behitu, nik nire eskua azpitik pasatu aldut, ez da ondoratu, Behitu. Ez da ondoratu. Eta orain sartuko dugu bestea, zurituta dagoena. Ui. Aber, zer gertatzen da? Ui, honek ez du flotatzen, Ondoratu da, begira, ui, ezin dut eskua behetik pasatu. Justu ondoan dago. Ondoratu da, urperatu da, bai? Ez du flotatzen. Zurituta dagoena ez du flotatzen. Bai? Erlojuan bostak direla, kru, Ariza Isabela, lekutan daukat bazkaria, non dago askaria, gurina azer jakifina, mortadela jarri horrela, maitea du txokolatea, goxoa txorizoa, ogia batetik, ogia bestetik, nahi alduzue erlojuan bostak direla, kru, Ariza Isabela, lekutan daukat bazkaria, non dago askaria, gurina azen jakifina, mortadela jarri horrela, maitea du txokolatea, goxoa txorizoa, ogia batetik, ogia bestetik, nahi alduzue erlojuan bostak direla, kru, Ariza Isabela, lekutan daukat bazkaria, non dago askaria, gurina azer jakifina, mortadela jarri horrela, maitea du txokolatea,